Nola komunikatu zure ikastetxearen marka? Zelan topatu eta komunikatu bere balio proposamena? Edo zein urrats jarraitu markagintzaren bidez komunikazioan eraginkorragoak izateko? Galdera horien erantzunak eta beste hainbatenak jorratuko ditugu Mondragon Unibertsitatearen Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateak Aztetaka Komunikazio Agentziarekin batera antolatutako ikastaroan. Zure hezkuntza zentroaren DNA izango den marka plataforma osatzeko pautak eskainiko ditugu eta oinarri horretatik marka aktibatzeko egin beharreko urratsen inguruan ere arituko gara besteak beste. Markagintzaren inguruan arituko gara modu praktikoan eta dinamikoan. Ikastetxe bakoitzak lortu nahi dituen emaitzak hobetzeko gakoak eskaintzeko helburuarekin. Ikastetxeen markak lantzeko eta posizionatzeko oinarrizko gakoak ezagutuko ditugu, baita adibide praktikoak ere. 12 orduko iraupena izango du ikastaroak, abenduaren 14an eta 15ean Aretxabaletako kanpusean. Zure eskolako komunikazio arduraduna edo zuzendaritza taldeko kide bazara, zuretzat aproposa da Mondragon Unibertsitateko irakasleok eta Aztetaka agentziako profesionalek elkarlanen prestatu dugun formazio hau. Zuen zain gaude.